Kaixo, txoriene, eguerdion, egunon, zigor, eguerdion? Aste arteon, bai, aste arteon. Ez dakit goze zabize, no? Jateko gogoaz beti, gozea izaten aldu gaur egun gozerik. Bueno. Esaten joaten zaela, ze gozea duka. Nik aukitzen dut, Bai, ni egun guztia pikatzen egoteko naiz da. Mentala dan, baina bai, aukitzen dut. Eta gaur, hori, ez doko gozia, baina ikusitxa, ze osagai daukoten hemendik eta ze errezeta ekarri duten, baina gozia pizzen dabil. Ze ekarri ditut, arrautza bete batzuk. Maionesakin da, egaluziakin da betikoak. Betikoak ez. Ze maonesa biharrian erabilikot bexamela, eta egaluzia biharrian, ingotolako, fartxa bat edo olako betegarri bat, joango dela irugiarrakin eta barrengorrixekin, gero tomate saltza bat, eta, joango gara horre lanetan. Beraz, esango zute errezetia. Bota. Arrautzak egosiko itxugu 12 minutuan eta gero osten utzi. Bitxartian tipula erregosi eta gorritxuta dagoenean tomatia eta ardo zurixa gehitzuko. Hori utziko murrizten eta gero barrengorrixak ondo txikituko ditugu, irugiarrakin batera, kozinatuko dudana eta arrautzen gorringo egosixakin nahasiko tomatiakin batera. Azkenik bexamel bat eingo gurina, irina eta esniakin, inja dagoenean parmako gaztapurtxo bat eta intxaur muskatua bebai gehitzuko zau, eta gero izango da bexamela tomate eta tipulakin nahasi, arrautza zuringuak barrengorrin asketakin bete, bexamelakin estali, gazta apur bat birrindu gainetik, talabian 10 minutu 200 gradutara. Orduan hasiko gara lehenengo gauza arrautzak egosten, eta, erlojua atarabiko dugun edo... Zaitik 12 minutu? 12 minutu azkenean gorringua bebai dagoelako ondo egositxo. Ja, ni osteleitze eskolan 10 minutu eragutzi zen. Nik 12 beti itxen dut urotzetik hasita. Baina 12 izan beharko zen urberotik hasita, Patri. Hori, teknologiakoa da lehenengo maiako. Nik holan betidan ikinot eta ondo para jaten. Hor, egia da, betxo, Sergio Ortiz de Zaratarekin, hau Zarate jatetxekoak egiten du. Michelin izar badaukanez? Ez, txon, ni be kontra egiten dio dalako, berari, ez pentsa, zuri egiten dizu dala kontra bakarrik, berari kontra egiten diot. Badaukagolan, espektakulo bat, ero juten gara horri kastalo antzeko batzuk ematera, jolas batekin eta sukaldaritzan inguruan, eta hor daude triviale jokuko galdera batzuk, sukaldaritzarekin lotura daudenak, ez? Eta arrautzakin eta galdera bat da, arrautza bat bikaine egosteko eta gorringoa bere erdian egoteko, zenba denbora eta ze osagai bota beharko genioke horri. Tik-tak, tik-tak. Ura, gatza desente, eta arrautza. Vale, bueno. Eta zenba denbora? 12, hori esan duzu, 12 minutu. Zueta, 10, nik badakite erantzun zuzena zuretako 10 izango dela, orduan. Sergio, nik esaten dut, hor ospina bota beharko nioke, esan dugu, gorringoa erdian geratzen nahi dugu, teoria dio nien eiz ospin zalea, ez diote gozteko orduan inoiz botatzen ospinik. Nik galdarrestatutak eta itxe ditu danean, oitxureak baina bestela ez. Teoriak dio, baita hemen egostelako garaian ospina botatzen badiogu, erdiago geratuko. Eta, berak nik esaten, 10 minutu dira, eta Sergio, Sergio da lehenengo bera da maizua, eta Sergio da, ospina bota behar diogu, eta 8 minutu. 8? Sergio, 8 minutukin gaten, pixka, baina, egia da, egosi da, Sergio, 10 minutu. 8 minutukin geratzen da gorringoak krematxu. Erdia geratzen da pixkat, erdia holan gorrizka gutxi egin da esan dezago. Niretzako 10 minutu, inoiz esan duguna, ur hotzetik hasten bagara, 10 minuturekin, eta gero ostu iten badugu, teorian ondo egosita beharko luke. Gero, gorringoarena erdian geratzearena, zer da? Arrautzaren freskotasuna. Hau da, ez da ospina botatearen erdira geratuko. Zuek, gero eta arrautza freskoagoa bada, gorringoa egongo da erdian. Ez bada freskoa, zuringoa badakizu, sartaira botatzen duzuenean ere, zabaldu iten da pila bat. Orduan, zuringoa urtsuagoa denez, ez bada freskoa, gorringoa bere pisuarekin izkina batera jungo da. Bera, normalean bera, arrautza berantza daude, eta gorringoa bera jungo da. Arrautza freskoa bada, zuringo hori ere oso trinkoa da, eta gorringoa erdian mantenduko du. Orduan, ospinarena, nik egizan ez daugat. Xorinoko norbaitxo orduan joaten bada, zigorren horrek trivial klasietara, ja erantzuna hor, badakizie. Hemen txeingo, ointxe tipula botako, txeingo tomate saltza bat. Eta tomate saltza hori joango da. Alde batetik koiarrakada bat botako zau betegarri xai, eta gero bexamela, ez da bexamela normala izango, ze bexamela gehiutxuko zau gazta,
Eta gero, bexamela india dagoenien bebai, tomate saltzakin da. Ziko, Vale. beraz, garatuko da olako, bueno, saltza lodi gorrixka bat olan ardoz xurixaekin, gaztaekin, intxarun uskatuekin, tomateakin, goxua egongo da. Bakizu nola daukan izena? Bexamelak tomatearekin? Aurora. Oso ondo. Betxo, Asmatu, amar pustar... Ensaiatu dugu lehen, Ez du ensaiat. Bueno, beste galdera bat. Zenbat arrautza izango dira... Gau galderekin, sabes, Bai, zenbat arrautza izango da? Zenbat arrautza izango da razio, Zarrautzen kontura, noa, orain, egun, ze beti bakizu horre zenbat Bakin itzeiten. nundi soiezen, bai, bakin nundi soiezen. A ber, razioa beti izaten duguna. Hau, platerosua izaten bada, edo izaten bada pintxotxo bat. Adibidez, holan, pikoteorako, edo izaten bada entxalada batekin onduta, ez dakit. Depende. Orduan, entxalada batekin jaten badugu, nik esango nauen, 3 arrautza pertsonako. Hiru osori? Hau da, 6 erdi? Bexamelakin eta betea? Ez. Ja. Bueno, igual gutxi Ondo, hau, Bueno, a ver, gugo hazen, hor bakizu askotan hitz egiten dana, astean zenbat arrautza jan alditugun, eta horren inguruan teoria ezberdina daude, ez? Lehen esaten zan, lehen gainera oso demonizatuta zauzen, eta nik entzun dut, 80. hamarkadan eta beti esaten zan, ez arrautza gainera kolesterol pila badaukie eta ezin dozu hori egunero jan. Baina gero, adituek beste gauza bat esaten dago ontxe, ez? Hor hainbat eta hainbat ikerketa daude, esaten dutenak 6-5 arrautza astean jatea, ez dagoela inungo arazori. Egia da beti esaten dugula. Ez da berdin arrautza horiek nola jaten ditugun. Arrautza horiek jaten baitu, frigitu eta patata frigitu batzuekin ondoan, eta hogiekin nolan txof-txof bustitza, egia da, beraien kaloria mailare igo ningo dala, ez? Baina berez arrautza eta frigitu eta janda ere, hor askotan plantxan egitea badaukagu, olio gutxia horrekin, eta gero ondo zukatu ero hor gaineko oli hori, nutrizionalki oso interesgarria da, dagoen elikagai osoenetakoa da, danetik dauka, eta jarri, horre esan dakoa, badaude, ikerketa batzuk zeinek esaten dute, astean 6 ero aldiz jan aldugun, ero 6 arrautza, kalkulatzen da heldu baten normalean arrautza binak jaten dituela. Orduan, bi egunerik behin, bi arrautza jatearren, egun ez dago gaizki ez, nik arrautza jaten baditut binaka, eta nik, esan izan du, nik txikitatik, nik lehen jaten dituen dozenak arrautzak. Nik egisa da, egunero jate ditxu dala, Nik egunero ez, baina... Gozatzeko izaten bada, holako tortillatxo baten, edo frigituta tostada baten. Afaltzeko bai tortillak asko itxe ditugu, azien zehar. Eta hori, baskaltza igual, pure baten gainean, edo arrautza frigitu batzuk, da nik egunero hartza ditut, eta, azteko egun guztixetan. Gure etxean arrautzak... Berez, ez da hit? Lehemunean, hemen behin baino gaiotan epatu du, gure etxean, ero gure oskailuan, ero gure... Zukaldean falta ezin diren elikagaiak, ez? Beti dauzkaguna, ez? Patatak ipulda baratxuria, nirean, gero, baita, arrautzak beti egoten dira, gero estekien bat beti egoten da, beti izaten dugu, barazkiak eta fruta ere beti izaten dugu, arrautzak, hau da gauzat, zaitu, jute zanean erosketak egiten izaten zu ibilbide bat, dendana, ero, jute mazara hori baita, supermerkatu batera, ero, beti izaten da ibilbide bat, ni bintzat ibilbide bat daukat, jute mana izan, supermerkatua ibilbide daukat, da, hola, eta ja, badakit puntu bakoitzen zer hartu behar dudan, eta batzutan egia da, esatu zu, beste pasilloetan zer dagoen, ez dakit, horietaren ez joten, nireak ezagutzen ditut, eta beti ibilbide berdina, eta pun, eta nirean, azkena, dira arrautzak eta ero ordaintzera jute. Orduan, txak. Ni supermerkatu askotara joaten az da, karo, orduan, bakoitzean orden badau. Patri, hemen dei bat egin behar zaia. Esan. Nahi dut esan, etxe berdineko supermerkatu, nahi dut esan. Izan eroski, izan danalakoa, zegatik ez dituzte egiten denak berdinak. Hau da, hemengo Garberako supermerkatu eta Bilbon Leioan dauna, ero arrasaten dauna, segatik ez daude ordena berdinean jarrita. Bai, zaunditxa dienean, gainean ni oitzenaz, igual, arteakora joaten, gero arrasatekoan da, despista bitxo ez da, pila bat, gainera jartze dituzte igual, beste puntan. Bueno, errezetia. Bai, zeniteko denbizte dute oso garrantzitsua. Bueno, garatzen gake, 9 minutu, hor gabiz egosten. Hemen txe haukau, tipula, gorritxuta dauenez, eitxukotzau behitxu, tomatia. Hola, saltza bat, izango da tomate saltza bat, txikitsua, Vale. Hemen txe, garatu danez, ardo zurixa, aprobetxaukot tomatia holan, dana atalatzeko. Vale. Eta botakotzau bai hori, ardo txurixa, hau utziko kosinatzen, eta bitartean ingo betegarrixa arrautzena izango dela
honek barren gorrixako lan fin moztuta, erregositxa, irugiarrak. Vale. Eta zesan biozuin, zera hain garrantzitsua da. A ber, zuba gizu enpresadetan guztian, gehienetan daude oin garapenerako talde hau, I+D, nola deitzen da hori, zagizu, eta horiek izaten da, normalean, ekartzen dituzte, jente askarra izaten dute, eta berrikuntzarako, eta nik, horiek imaginatzen ditut askotan, nola, egongela batean, zerren gabe, kafetxo bat hartzen, ero ura eraten da hori, eta beti ez daukate burua gauza prestatzeko, ez? Ero asmatzeko, ez? Eta hori, bere haien lana da gauzak asmatzea. Eta halako batean jefeak etortzen dira, eta aizue, ordaintzen dizuegu, eta zerbait asmatu behar duzue. Bai, hartzen dira, eta ur pixka bat atera, eta uraren tapoia, non dago uraren tapoia, eta danak erotzen dira uraren tapoia bilatzen. Eta esaten dute, goazen asmatzera ur boteiendako tapoitxoak iskinan geratzen dana. Zeinek letxe asmatu du tapoi hori. Baina hori nahiko berrixa da, ez? Berrixa da horregaitik eta norbaitek asmatu du, dirutza bat ordaindu du, eta oso ez da ondo eraten hortik. Ez da ondo eraten da, zeinek burua galdu du tapoi bat galtzearren. Ez, baina da igual, plastikoa inbeste ez dakit segatxik izango den. Tapoia ez galtzeko, noski, norbait jotu zitzaion, bai, eske tapoia galtzen ditugu, oin, edari guztietan, daude, gaia nik esnea bai, oitxura daukat, freskua osgaiotik, muturretik eraten dugu gure etxean. Oitxura, ez da, osalzuntxuak zikina izango da, bale, parkatu, ez du ingo berriro. Baina egia da, oin daukate aldamenean, eta beti molestatu egiten dizu, eta uru boteiakin molestatu, ez da erosua. Eta nik, pentsatu nahi du, hori, egongo zira, olako talde bat, honek I+D-koak, eta esango zuten, ze ideia hona izan dugun, asmatuko du tapoi bat, eta inoiz ez da galduko, beti horre egongo da. Nile gunean kosten jaten da, olako urbotila bat hartu nuen, Pirineutan egon nintzen, eta olako urbotila batekin, eta, holan... Ez, apurtu inbar da, beste alezin da, handa, oizkina da. Apurtu nahi, baina nik pentsatzen, zauela, apurtuta do. Ez, olakoa da. Bai, mutiak esan zuten, holan dio, intxe da, nagoen oitzuta. Eta freskagarrietan da, bai, jasi dira, esne botilak, freskagarrietan da, aldamenien da, beti da, molestatzen dizut tokian, orduan, bueno, hemendik, esatea, ez benetan eskartzen dela beraien lana, eta beste zerbait asmatzeko, benetan praktikoa izan da dira. Hori niretzat behintzat, ez da... Hemen zigorren... Gogoetak. Bai. Bueno, Irugiarran inguruan hitzein behar dut, eta legunean bide bat ikusi nuen, hau, Etxezarreta arategikoa. Zeran konparatzen zauen ez? Bere arategikoa da supermerkatuko Irugiarra? Bai, esaten bere arategikoa. Arategiko Irugiarra eta supermerkatukoa. Nik usat beria zala, Bueno, bai, noski, suposatzen dut. Baina, berak, han zegoen, ez da, semia dan eroera onduan daukana, eta egiten dute konparaketa, ez daukate beraiek etxeko Irugiarra, eta azkenean zabalik, eta ikusten da niko argitsua, eta Irugiarra bakizu da bela gazia, gero ondua, izaten dana piperrautzaekin, eta ero ketua, eta freskoa ere badago, ez? Lau era hori. Eta gero atatzen dute, bestea paketekoa, eta ikusten dute, eta paketekoa azten dira nada izaten. Hau, ez da natural, ikusten da, mosketan ja, nola, hartzen du, eta gaineko hau supermerkatukoa. Geruza hori, gaineko geruza hori itxatzita moduan dagoela, eta berez ez lukela holan izan beharko, eta berak uste duela, ezin dute uneko esan, eta hau, ez dakit, hau igual, naiz eta supermerkatukoa izan alda naturala, eta ondo, Irugiarra izan alda. Ez da izan behar supermerkatukoa izan behar dela txarra, ez. Kontua da berak esaten duela, ura beraiek konparatiban iten dutena, ematen duela dela, esteki bat indutela. Naita, hau da, hartu dutela txerrie haragia eta gantza, eta prensatu indutela, eta horrekin eman diotela Irugiar itxura, eta ero gainera, Irugiarra kanpoti bakizue, hori, lehortuta indanez, horako geruzatxo bat iten da, geruzatxoa hori ez dugunez lortzen, hori prensatzean itxatzi egiten diotela zerbait antzekoa izan dadin, ez? Orduan, hor, konparaketa hori, eta ero, sartaian ere kosinatzeko garaian, ikusten da, bat erre egiten dela ese uniforme, eta bestea txigortu egiten dena, gaina hori fregitu egiten dituzte, eta nola bat etxekoa, erobetikoa geratzen den, uniforme dana ondo txigortua, eta bestea, izkinatzuk erre egiten zaizkion, eta ez. Bueno, horrekin esan da, betikoa, ez? Ez dugu esanek, supermerkatuan, Patrik esan duena, kalidadeak eta kalidadeak beti daude, eta normalean, motzikoarekin zer ikusi dauka, hor presioaren arabera ikusten baduzue,
naturala eta ona lana, ero onak garestiago, ero, garestiago bestearen kontua da, prezioa zein izan beharko, beste igual ez da, merkegia ez da. Daukat, supermerkatuko marka hau gustatzen jat. Ez dakidea, oitxutan hauen edo ez, baina beti eroste dut marka berdina, eta igual, erate gixan eta eroste dutenien, lodixe gisa pentsatzen jat, edo testura aldetik, ez dakit, oitxutan hauelako hau jatera. Bueno, kontua da, hor komeni dela irakurtzea osagaiak zer ekartzen dituzten, eta hori askotan, esan izan duguna hemen, ez? Olako, York urdaiazpikoa, eta olakoetan, ez dakit hobeto dan irakurtzea, ez irakurtzea begiak itxi eta jatea, baina hor, askotan, jartzen dizunean, izango basa moduan, 180 txerri haragia da, esaten notizi moduan, esaten zu, ostra, orain arte zerri bilizarete saltzen zuek. Ero zuen gama txikia beste merkeak zer dauka? Almidoi pila bat, azkenean, 160 izaten da eragisa, eta gero beste izaten da azukriak, almidoiak, azkenean funtzio berdina daukiela, olako, sapori emoteko kontserbatzaile desberdinak, eta golakoak, baina hori ez bakarrik supermerkatukoak, arakinak eta baita ere, hori da. Azkenean, marka isa berdinak eta lantzen dabie, orduan aukitza itxuste. Hor, bakoitzak azkenean, betikoa. Hor, nik hemen aipatu izan dut, hor, Txilen eta dagoen etiketa beltzaren kontu hori, eta oso interesgarria iruditzen zait, eta espero dut, egun ematean agian hona ekarriko dutela, eta han badu herrialde batzutan, non daukate etiketa beltza. Etiketa beltza zer da? Jaki guztiek, zerbait gehiegizkoa baldin badaukate, hau da, gehitutakoa, oliba olio bote batek ez luke etiketa beltza izango, ze gantza asko dauka, baina naturala, gantza koipea dalako, ez? Baina zerbaitek gehigarri moduan, azukre asko, gatza asko, koipea asko, ero baldin badauzka, etiketa beltza jartzen diote. Eta gaina jartzen dizute, horrekin badakizu, honek zerbait asko daukala, eta gero norberak erosten du, ero ez. Hor, bakoitzak egusiko du gero zer nahi duen egin, ez? Zate du, badakit, honek, boio hauek azukre pila badaukate, baina, haizu, nahi dituk, osea, kapritxoa daukat eta jateko. Oso, ondo, libre zara, baina, horrekin behintzat, informazio bat ematen dizute, esanez, horrek gehigarriak, ero gehiagizko daukala, zerbait zure osasunantzako, hain ona ez dena, ez? Hori, ez dakidan eguneko fidagarria, baina badagoelako semaforo antzerako bat Nutri-Score dana, eta eroste dituzunean, olako produktu batzuk, agertzen gatzu berdea, gorria, laranja edo, letra batzukin, ez? Hori da. Orduan, hori bebai, kakotxen artean hartu bida, ze batzutan, igual hartza dituzu, hauntzesne jogur batzuk, daukila gantzpila bat, eta orduan, jartu dutzu semaforoa igual, laranja. Eta gero igual produktu bat oso ultraprozesatua dana, baina kaloria gutxikin, eta jartu dutzue berdiakin. Orduan, hori be, ez da eguneko fidagarria, baina, hor dau. Norpera jakin. Hementxe. Kontua da, kontrolatu behar duna, zer jaten du, baina erotu gabe, dena bezala erotu ez gaitezen, ze batzuk ere, hor erotu ikan dira. Betxu, Zigor, hementxe, arrautzek, josku, pi. Orduan, honekin goitxuguna da, iragazi, gero hemen txaugaut gopor bat, norbaitek handu ez da, goporra hori naukana nik urez beteta. Nien azizan. Betxu, batek. Nien azizan. Ez. Pasako ditxut orduan, txorbai. Osto, niri. Patricia, eskatu, mesede. Hor utzio gopor bat, gara, taratzeko arrautzak eta goporrelan... Eta gopor bat zikindu behar zen duen, Patricia? Urotzetan, zauen nolan izotzekin da, erresa hoitxeko da eskarrau. Baina, Zigor jarriko lan horreitan, eta bitxartian hemen tomate saltzaia ina dau, hemen aukeria daukotzue, tomate saltza birrintzeko eta fina guaitzeko, baina bestela be, holaxe ingo. Berez, behitu, hemen txebete garritxa bebai pres, barrengorixak eta irugiarrakin, eingo duguna da, arrautzak osten utzi, eta zuritxu ingo ditugu. Beraz, minutu pare batutan gatoz. Arrautzak daueneko zurituta, batzuk kaskarrauak, beste batzuk lan dotoriauak, hori beti pasatzen da. Telebistan eta etxian, saltza bai egin joia, guk ez dugu birrindu, eta betegarrixa bai prest, barrengorrixak eta irugiarra. Ontxe faltagako, gure gazta bexamela. Eta horretarako, ingo bexamela, beti bezala. Hau da, indu txorien hemen 11 aldiz, gurina urtu, gurina urtzen danean, irina gehitxu, irina apurat kosinatu, holan,
gordina ez egoteko, da zapore hori kentzeko. Bai. Nik beti itxeagotena da, beti hola neurtuta daukat, eta bagit bexamelak enleikela lodixauak edo finauak, ez dalago berdina kroketa batzundako da lasaina batendako, baina nik beti dauka neurtuta. Litro bat, 100 gramo, 100 gramo. 100 gramo guri. Baina hori iteko saltza moduan, lasaina baterako, ez kroketa baterako. Ez. Bueno, kroketa batzundako bezto, otasko be geixau jarten, igual 110, 120, baina... Nik iten dudana da, kutxiao, 80ko gramoko bat ingo nuke, holako bexamel. Baina idatzi dut, baina ez da, bi aste barro hori bat dizu, bagit jente bati, bexamela itea eta, zaiola ero, ez da ikoste ite zaiola, esatu da, pinportak atatzen zaizkit, ez zait ondo ateratzen, finegi atatzen zait, lodi egia, horregia da, neurtu daiten bauzue gramoka eta hori, beti berdin atatzen dela. Baina lasaina bat idatzi indute eta bexamelik ez du erabili behar. Izango da, bexamel antzeko bat inbehar dut rikotarekin, esne gainarekin eta gazta, horako, esan dezagun, bexamel antzeko bat, sashi bexamel bat, eta erreza eta gozo gehatuko da. Baina kontu da, nik, eta gero kroketa batzuk egiteko, nik normalean 120, 150, 150 egiten baituzue, baina... Horrek, mazakote. Trenkoak, izango zen. Hori agente askontzako egiten bauzue hori, laukita moztu eta bolak ez eiteko eta baina bestela. Hori da. Eta ontxe, gurina, erdi urtuta dagoela, be? 100 gramo, irin, barrura. Hau, txigortuko guapurtxo bat, baina esan dakoa, jendiak esaten dago, hemen egon bizar bultak emoten ez dakizema demora, nik minututxo bat hausten dute, besta, holan gordinik dauen zaporiak entzeko, eta listo. Ero bestela, gero, hemen kozinatu pixkat, ero bexamela, gero behin, esnea bota digunen, utzi hor, poliki egiten, noizean behin bueltatzuk, ez da gero behin bexamela indakoan, zu bajuan uste modugu, ez da zetan gainean ibili behar, ezaigu itxatziko, Eta zu, azara intxaur muskatu salea? Ze badauz, batzu baietz, ez batzuk, ez daula ikusi be... Ni botatzen diet, egia da, etxean ez daukat, eta ez dut erabiltzen, etxean ez daukat dalako. Ez txorienen bai. Baina txorienen badaukadanez, botatzen diet eta gustatzen zait. Baina etxean bakarrik erabiliko dudanez, bexamel baterako, eta etxean bexamelak ez ditut egiten inoiz. Ez? Ez. Egiten du batzutan, olako, pure esan behar nuen, krema bat, espinaka krema bat egiten dut, eta gehiago da espinaka bexamel bat, eta umei gustatzen zaie, hori egiten dut, eta horretarako, hor bexamel batero egiten duz. Baina bestela ez dudan ez bexamelik etxean sekula egiten, ez daukatzu itxurarik. Ez daukatzu itxurarik, da orduan ez dut intxar muskaturik izaten etxean. Hementxe, azten gara, bexamel bat ez dakite, danok jakingo zu egiten, ez? Baina... Ez dakite dana, batzuk bai, baina denek ez. Baina, esnia gehitzen goiaz, eta, loditzen da neinean, batzu daukagu ohitura beti berua botatzeko bakarrik, hobeto da aukeran hobeto da berua botatzea, hotzarekin ez da ezer gertatzen, eta esan nik hemen aipatu izan du, xuberoa jatetxean iten genuen, bexamela, hengoa gaina kroketak, igandero inbarzen kroketak, urdaiazpikoanak, eta bexamelan zan, egiten genuen, urrotzetik hasita, dena, esne hotzetik, lapikoan jarri, irina, gurina, esne hotza, eta hasi, baina bai egon behar zala gainean. Hale bai zeukala gainean, eta berotzen juten zan einean, loditzen juten zan. Azkenean, eta, egia da nik, goxua teatzen zala, baina gero ez du... Teknika hori gero ez nire teknika nahiago nuen. Bere ganatu. Bai, ze batzutan, egia da, segun irina nola dagoen ero neurria, esne gehiago ero gutxio, eta nik bota ala, balakit ze lodiera nahi dioan eman. Eta batzutan, igual gehiago botatzen diot gero, ero gehiago izango zen, konpontzea aldera, gutxiago botatzen diot. Zeiak uste dut neko lodi dagoela, ez? Hori, oitxura kontua izaten da, ez? Azkenean, naiz eta teknika berri bat irabazi, edo ikasi, baztakit, zuk beti igual indozu modu baten, nira mama Juanitari ontxera, akusten botzazu, teknika barri bat, bexamela iteko esango zu bai. Ego nahi. Bai, baina, gu hostelitza eskolatik atera ginen, uste genuela ginela San Cristo. Bai. Sukaldaritza esautzen genuela, eta gero, hainbat jatetxetan da lan egitea tokatu zitzaidan, nik aukeratu nuen jatetxe pila batetan egotea. Horrek emototzu praktikaz. Horrek emototzu, baina ikusten duzu jatetxe bakoitzean modu bat eraiten dutela. Eta jatetxe bakoitza daukala bere lan iteko modua. Orduan, nik goten zen da esaten zen, hor bexamel bat behar da. Bale, nola egiten duzu hemen? Zer nik gertatu zitzaidan, Juan, ni San Cristo nintzela, eta bexamel bat, eta hasi egiten da, baina zara ikena izara, horrela ez.
Vale, oso ondo. Orduan hemen joten nintzen da, maionesa bat imarra, bechamel bat imarra, frito batzuk imarra, ez da, danalakoa, nola egiten duzue hemen. Orduan, bera esaten zizuen, nola, bale, hola nahi duzue, bale. Eta gero, zu geratzen zara zuri gehien gustatzen zaizunanekin. Eta zure jatetxea, zure etxian, egiten duzu, zu nahi duzu bezala, eta exigetzen diozu gainera, zurea da, ez? Zuk nahi duzun bezala egin dezaten. Hori pasatzen da, taberna batzutan nik lehen bizi nintzen auzuan basaren taberna bat, eta sukaldari izan arabera, patata tortilla esan desberdina egunero. Da esaten zinon, behitxu, hau duzu kalde. Ez zauen itxain beti berdina. Horan, soietzen egun baten da, zauen, erdi urtua. Bai, gutxin, ja, beste batzutan egoten zen hor, trinkoa. Orduan esaten zinon, jo, ez da gauza bat olan, jakin inbiozuna zehazki zelan ataten dan. Bueno. Kontua da, beruarekin botatzen bau, hau lehen hau ditzen dela, oin esnea berotzen ari danez, da hori pinportak, gertatzen bazaizu inoiz pinportak ateatzen diena, lasai, hori ez dago gaizki hartu, sartzen dizu eturmisa, irabia gaioa sartzen dizu, irabia hartu egiten duzu, eta konponduta dago. Bueno, hori esan da. Ospin kontu bat dauzkatu hemen botatzeko, eta, bai, esan. Gatza, botakotza, bai? Eta intxaur muskatu apurtxo bat niko, bai? Eta gero ja, bechamela inja dagoenean, agutzeko lan plo-plo, hantxe desegin ningo, gazta bai bota bitza. Orduan izango da bechamel bat, bueno, originala. Bueno, lehen janaria osasuntxoa zer da hori egon garitzen, ez da izan, da gaur egun, bueno, sare sozialetara joan da, zure munduera joan da pixkat, modan jarria da nik genuen entzun da. Olako pasta, arroza eta jan baino lehenago, bakizu horrek azkenean azukrea dauzkat, eta azukre horiek eta horren kontra egiteko modan jarri dute, batzuk ireki dute gona dela, ospina urarekin nahaztuta eratea. Eratia? Ospina urarekin nahaztuta. Baina, zeko saltzeko? Ez, zu jan baino lehenago. Gaur daukazu paskaltzera noa, makarroia dauzkat jateko, arroza daukat, eta hori daukazunez, horien azukren pixka kontra egiteko, ospina eratea. Baina, uratan, ospina holan bakarrik ez, hartu da txupito bat ospinen ez. Uretan disolbatuta, eta teorikoki ona da, ze azukre maila doitzen, azukren odolean, azukre maila doitzen laguntzen duelako. Baina hori, nork esan da, nutrizionista holan zerixo batek, edo... Ez, oin ireki dutena da, badakizu, hemengo kontakatilu batzuek, holan, hau hartu behar duzue, denok egunero jan baino lehen hau ona da. Ez, pertsona batzuen dako, bere medikuak, edo dietistak, nutrizionistak gomendatzen badio eta kasu batzuetan neurri batzuek errespetatuz, ospi mota batzuk eta hori, bai, egokia da. Ohitura moduan hartzea beti, eta estalazetan ospina esan behar, hor, indiote, honen inguru, dietista bat indiote elkarrizketa bat, eta berak esan du, estalazetan izan behar ospina jan behar. Ospinatako kipula batzu jan, luzoker batzu jan, horrekin ospina sartzen ari gara. Lehenengo, ez? Jan baino lehenago, aperitibo moduan, hori... Ez dakit ospina ensala bat pixkat ospin gehiagokin, a ber, ura botata, ez ospina bakarri, Patri, lusatu da urarekin. Eta imaginatzen dut be, ez dala edo zein ospin izango. Baina horre, ardo merken erabiliko dute, baina ala ere. Zagarra, naturala, ezakit horrek filtratu gabeak eta horrek izango dira proposenak, pentsatzen dut edo. Nik beti esatu dut, bilo gine frogatzuk egiten egon gara txikiarekin, gure umearekin horre gurutzetan, eta, nire bikoteak badako ohitura txar hori, eta berako onartzen du, baina zerbait, ez da, gaixotasun bat entzuten du, umei zerbait ez da izan, internetera sartzen da, eta pun, eta interneten beti geratzen zara txarrenarekin. Eta medikuak esan zion, interneten agertzen dana hartu behar da holan. Pintza batzuekin, eta nire mundura pasatuta, hosteleritzara, sukaldaritzara, errezeta asko ikusten ditut, irakurtzen ditut pila bat, zarean ibiltzea gustatzen zait, eta pila bat ez da, hau, ez da ateratzen. Edo ez dauka inongo zentzuri. Ez dauka inongo zentzuri, hau, ez da horrela. Hau, horrela egiten baduzu, baina ikusten da olako irudietan oso polita, eta gu horretako ostegun birala dauzkagu, baina gero benetan, emaitza ez da hori. Pentsetan dut nik bai, igual mediku batek ikusten badago ospina hor esango dauen. Ez, baina teoria hor dago, eta egia da, baina ez da txarra. Baina, gomendio mediku baten, gomendiopean, neurri batzuek hartuta, eta hori, ez hartzea oin hartu, eta danok ospina hartziko gara hemen litroka eratea. Eta ez da ospina bakarrik, hori be ez da ona, Beti esaten dut eguna, nutrizionista on batera joen, eta berak emango zue aholku onena. Beraz, hementxe,
Hau bai dala, hau ez dakit aholku hona dan, baina goxua egongo da. Hemen bexamelai, gazta gehitxu dotzau, eta hau utziko, da bueno, apurtxo bat hor. Eitan, poliki. Kosinatzen, jarriko batetik 10 da usu motelian, lauan, eta ontxe joango gara, gure arrautzen betegarrixa prestatzen. Eta hau joango da. Honai bulta emongotzat. Gazta gehitxau. Trukoa, ez altzen duten ezagutzen, taula batek, bi aurpegi dauzka, eta labanerekin abila bazara, gainera, lau alde dauzke pila bat. Bueno, hemendik ez da hit, Bueno, aizu. Bueno, eta hortaz gainera, itxaurrak apurtzeko balio du. Eta, bueno, gaurko errezeta danez, arrautz betiak, ingo dituguna da, gorringoak hemen jarri, betegarrixan, joango di, betegarrixakin nahaztita, eta gero betegarrixa hemen jarriko. Gero, beteta joango die, beraz... Bueno, ez da gauza fin bat izango, Guk, aurten, hortraina matienako jaietan, urtero egiten dut, tokatzen zait horreitea aurrekin, show cookina, ez? Bueno, show cookina nik sukaldean, nik gutxi egin egiten dut, baizik, eta beraie jartzen ditut lanean, ez? Zer egiten da, ja dagoeneko 4 urte da mazkiu, eta ideiak ere bukatzen juten dira, ez dut nahi urtero berdina egin, ez? Eta aurten, igual, pentsatu du arrautza beteak egitean, Uste haumei arrautza egosi pila batan, gero laban bat, eta betegarri ezberdinak egiteko gorringoarekin nahazita. Hau da, ez dakit txaka pixka bat, galuzia, barazki batzuk erregozita, Araixa. Bai, edo utziko ditugu betegarri ezberdinak, gero mahonesa, bexamela utziko dugu baita, eta gero bakoitzak egiteko nahi duen betegarria, eta arrautza horiek horrekin bete, eta gero beraiek jateko. Hori kreatibidadian dako da, bai, ona da, Bai, lantzeko apurtxo bat imaginazioa. Hori da. Eta gero, bi eroiz, beti ditu bi, beste urte batzuta, fruta brotxeta bat egiten dute, brotxeta, fruta ezberdinak jartzen dizkio, eta gero bakoitzak aukeratzen du. Ensaladak, hartu osagai pila bat, eta bakoitzak bere ensalada muntatu behar du. Eta horrelakoak egiten ditugu, saiatuz, osasuntxu, eta batez ere, beraien gustora moldatzea sukaldean. Eta, aurten bat, arrautza betiak izango dira. Behitxu, nik emongotziet hementxe zure ikasli edo zure showcookinera jaten dien umientzako lan ideiatxo bat, hementxe apurtu dugu arrautza gorringoa, gehitxukotzau betegarrixa, hementxe, eta honei bebai gehitxukotzau koiarakada bat tomate. Oso ondo. Tomatian bestie, joango da? Salsa aurorara. Salsa aurora lehen komentau duguna, ez? Bexamela eta tomate saltza batera. Orduan, hau bihurtuko ontxe, gorrixka holan kolore politxa hartuko da. Hau makarroiekin, guk hostelitza eskolan makarroiekin iten genuen, salsa aurora jutetzen askot. Ze ona. Bai, pilo bat iten genuen. Hola xebe, koiarakadaka. Ez da txato. Baina, pasta osasuntxua da, bai. Neurrian noski, eta gero ze saltzarekin lagunduta doan, ez da berdina honekin jun, pesto saltza batekin ere oso kalorikoki potentea dela, ero salteatuta oliba olio eta baratxuri pixkatekin. Hori da. Orduan, utzi guzue ontxe, betegarri honekin, arrautzak betetzen, gero jarriko ditugu labeko erretilu baten, honekin estali gazta geixau jarri, eta labera, 10 minutu, 200 gradutara. Jose Igor, zeren usaintzen dagoen honek? Ja, ni baki zertan nahi nahi pentsatzen, ez? Zetan? Gaur ere mingaina erreko dugu. Bueno, nikeik holan berba purtxo bat. Bitartian, baina bai, behitxu zelako itxura ona daukien. Bai. Eta egia da betiko klasikoak, helen itzein dituenako ona daudela, hauek, maionesarekin da... Minimalista, ez? Arrautza bat, ez? Eguneko, esan dugu zenbat? Astean 6, 6. Hor daude ikerketa ezberdinak, hor dago bat Zelanda berriko hango laboratik gatero hango zientzilire batzuk, esan dute 6. Espainiako bihotzaren aurkako, gaixotasunen aurkako, horrek esan dut 5. Orduan guk geratzen gara erdian, 7. 3. Bai. Hementxe gure arrautza beteak 3 giharra eta barrengorriekin. Hau erdi bani bardo, nirean. Erdi bana ingo, ez? Zudana sartu bizur dauen beruaken, gero emongotzu geixau. Vale, Mitali. Telebistarako fina, holan izati arren, ez? Katu. Aia. Ze hotza? Hotza?
eta goxua, benetan. Ez dakit zenba dien, gomendagarria, zenbat arraut jatea, baina nik, hau jateko ahalmena behintzat badauka. Dana, zuetzak. Albertok beretzako zato. Oso goxua, eta 3 giharran aritzen da. Errebentan. Noin zure errezetakin? Nik ensalada fresko bat. Esan dakoa, ensalada bat ingo du, berezia, eta hau izango da, azagorri, laranja eta gazta ensalada. Ondo? Bai, bueno, egia da, nik azagorria Ostalitzako eskolan ikasi nuen hola ensaladan erabiltzen zen pila bat, jartzen genuen bufet bat geneukan, eta beti ezintzana faltatu, hau azagorri izaten zen, eta bueno, azkar egiten den ensalada bat, berezia, eta gaina, gustoko geratzen dela, eta lehen indituen arrautzan, ondoren, lehenago jateko, honekin nik uste dut afaria, elgorko maskari azkarra listo izango zen. Bai, ez, menu bat aproposa. Nola egingo duen? Azagorria, fin moztu, eta laranja zuku erdiarekin, olibolioarekin, gatzarekin, ondo nahasi, eroskailuan utziko du gutxinez ordu erdi. Bitartean, gazta moztu, tipuleta moztu, eta ero onduko dugu, ingo dugu ensalada bat, non tipuleta, gazta, ogitxi gorkiak intxaurra botako izkigun, eta ospin olio bat eramango duen laranja zukua, oliba olioa eta gatzarekin. Orduan, honek egia da, ikusten duzu holan, azagorria, da gogorra, ez? Gogorra da, kurruskaria da, baina, hau usten bauzu olioarekin, eta ospin pixkadatekin, zandakoa holan, landu inbarrak ikusiko duzuen moduan, masaje bat emon bijako, ez? Masajea, goxo inbartzaio. Eta horrekin, gero geratzen da, testura kozinatu bezala geratzen da, bigun geratzen da. Aurrak hau ertzazu etxean egin, beti erabilizazue mesedez... Eskularrutxo bat, edo? Eskularrua, berak ekartzen duen gailua. Bai. Ero hemen, zugaldariok, beti altzatu egiten dugu atzamarra, badauka utrukua, baina komeni ez da komeni hola ebiltzea. Eta ez daukasuena mandolina bat, bai komeni da, alden eta finin guk, urdai azpikoa mosteko gailuarekin mosten genduen azagorria. Jatetxien? Ez, Ostalitz eskolan, gero jatetxetan ez dut erabiliniz. Egi esan, hemen ez dauko itxuraik, Europan zehar eta izan garenean txiloekin ekusi dugu. Jendiak ensaladan da. Entzaladan eta Gabonetan bebai asko jaten da, Alemania eta Austria partian, itzen dago olako errezeta bat, hau kozinatuta, holan maspasekin eta holan lagungarri bezala normalian jueten dana, eta naiz eta guk azagorri bezala ezagutu, ikusten duzuen moruan, koloria gehiago da morea. Eta kolorazio hori da pigmentu bat daukalako, ditzen dela antosianina, eta hori da lurran azidotasunan arabera. Orduan, lurra izaten bada oso azidua, izaten da gorrizkaua. Eta bestela izaten da urdinaua. Hau da, lurretan ez dagoena hainbeste azidotasun, asa ataratzen da, urdina edo gorrixa be, ez ataraten, izaten da morea oinarritzat hartuta, argixauak edo ilunauak. Eta urdina aldera gehiago dauka, gorri aldera baino. Ni koloretan niko simplian naiz, ni kolorea daude. Bien arteko nazketa, azkenean morea eta gorrixa eta urdina nazten badituzu? Baina ez da beix, ero berde pistatxoa, ero horrelako, ze gaur egun azten dira. Zuzu galdarixa izan da, berde pistatxoa behintzat jakingo zuzen, baina niretzako berdea. Ez daude besterik, ez daude berde argia ero iunagoa, da urdina argia ero iunagoa, baina ez daude itxasu urdina, zeru urdina, Bilboko urdina. Hori daude kolore batzuk, bikotea hartu eta umiari jertze beixa. Beixa. Eta zuk beixa izelan deitzazu ba? Zein da beixa? Beixa zer da? Krema inglesa kolorea, erolako ba. Krema inglesa, ez eta zuk beixa baino lehen mesedez, Zein da beixa ze kolorea? Zuriska gris hori aldera. Baina nola izango zen? Ez, nintzako hori horiska. Ezin inungo antzerkirik, ez dakitzu zen beix kolore bat? Horiska. O zuriska zikina? Hori da beix. Hori izango zen... Hori da txurixa, sartu duzuna, erropa garbitzeko gailuan, sartu duzu zehose egin marroia, eta hori atara da, hori da beix. Txurixa zikina atara da. Nik esango nuke txuria aldera, krema kolorea. Igual medikura ditu da daltoniko eza. Ez. Koloretan nahiz oso simplea eta oso basiko. Baina hau behintzat adostu dugu morea da. Eta hau laranja. Laranja
erdiren zukua hemen ja moztu dugu, eta erdiren zukua bertara botako du, gatza eta oliba olio txorrota da eder bat. Gatza nahita nahizko da, hemen gatzak egiten du hemen, bere zukuak atararazi eta kozinatu arazi. Hori egisa da, ikusten duzuenean, da joeten zarienean, Europa aldera, da olako herrialdietara, bufetetan beti egoten da olako entzalada torre horiet. Bai jaten da, lurrunetan egositxa, batzu bai erabiltzen daue, koloria emoteko, ze horrek kolorante pila badauka, eta igual arroza emoteko lan kolore desberdin bat, edo arroz pasta batei, edo horoko gauzei. Baina, gu gaur, entzaladan. Nik aitortu betzut, ez dutela inoiz proba, ikuste dutenian, holan bufetetan eta holan, bete ukeretzat osto berdiak, edo tomatia, edo ena solan, ez zakit. Interesgarrian jaki bada, eta esan dako, hau kurruskari dago, baina hemen horrela landu ondoren, oraindik entzuten da hemen, baina pixkanaka biguntzen doa, eta volumen ere galtzen doa, eta ikuste baina malguagoa bihurtzen da, eta hau, holan pixka landu ondoren, oskaien utziko genuke ordu erdi, eta emaitza, hemen txe. Hau ja, egosita dago ematen da. Alderatu bat eta bestea, eta hau, biguna dago, eta hau dago, oraindik kurruskari. Hemendik behitu, sobra daukadanez. Hau, oskailuen gordeko genuke, guk hau erabiliko, eta honi zebotako egoi, laranja atal batzuk laukita moztuta, eta gure gazta eta tipuleta. Eta horrekin, gure ensalada montatuko dugu. Hau kendu ingotu duzta? Bai, ez dut Orduan, ensalada, nahi duzuena botaldi zuen honi, zuei otutzen zaizuena, nik tomatea nioke botako, baina horrelako, osto berdea zu, aldamenean baita, makaia pixkatekin oso nageratzen da, hau ere, ensaladan, orduan, baina gaina, makaia gazitua eta gordina. Nik enuke kozinatuko, nik gordina botako enuke. Kozinatuko makaia. Ni nator notizia bitxi batekin olan saioa isteko, eta Alemaniara joan bigara horretarako, eta bertako Kiel Unibertsitateko Nexus aldizkarian argitaratu daue olako, ikerketa bat, niri oso bitxia pentsau jatena, dala, zure herrialdia berua izaten bada, probabilitate gehiago, zure hizkuntza da, zure hizkera, osenagoa izateko. Hau da, zerikusi da dauka volumenian. Herrialde epeletako jendeak altuago hitz egiten du, beroetakoa barek. Andaluz bat eta Finlandiar bat jartzen badugu, Andaluza entzungo dugu. Tajik izkanetik, eta Finlandiar ez du entzungo ginen. Finlandian egon nintzen Erasmus moduan, eta lehen komentatot anekdotia, baina autobuse baten sartzen nintzen, begisak itxi, eta naiz eta autobusa bete-beteta egon, pentsatzen zinun bakarra izauzela, ze bertakuek ez zauen, eta hitz egiten zaurin nien be, oso baxu eta zien isiak, ointxe, ataratzen ginen gu Euskal Herritik gatozen hori lau andra, eta Andrana izan da detaile bat, olan, kasualidades Andra sinetelako. Ez gehiago hitzetin dozoko, ero altu hau hitzetin dozolako. Da kasualidadia. Lau gizon izaten bazien be, Euskal Herrikoan izan da. Lau basurde izan baginen. Hori da. Finlandiako be esango zabien, lau die, baina zenba zarata iten da bien. Ez, ikerketa bat egon da bitxo. Volumena dauka temperaturarekin. Berotasunak zerikusia daukala zure hizkeran sonoritatian eta hizkuntzanian be bai. Hizkuntza dela, salbuespenak be egongo die, ez? Baina orokorrean holanda. Aldaketa klimatiko honekin, gero taltu izin behar du, deno. Hemen, laranja, ikustu zuen, atal zuri guztia ondo kentzen diet, eta gero, iskinetako azala ere, kentzen diet, orduan, hemen dauzkagu, laranja atal garbiak. Hau izango zen, laranja bizi erara. Moztuta, zuritzea, bizi, itzulita holan. Erderaz, alo bibo esaten dana, ez? Teknikoki, ostaleritzan horrela izango zen. Eta hemen lortzen duguna da, gaztarekin, holan feta gazta botako diola, laranja, kipula kurruskari egongo da. Kolore aldetik da poli-politxa, morea, txurixa, laranja. Testura ezberdinak izango ditugu, eta horrekin jolaztea da, gazta botako diot, eta ospinolio bat ingo dut, beste, laranja honen erdiarekin, ospinolio bat ingo dut, oliba olio txorrota bat, eta gero ontzen etorriko gara. Honek ez dauka misterioi. Hemen bota gazta, ospinolio bat eitea gero, eta gero dana jatea, baina saioa bukatu behar dugunez, ontzen hartuko gara, ero jatu.
azkenean tontuka. Atara da entzala handixia, Entzala handixia atera da. Bueno, holan bie da, ez? Bai. Baraskixak eta ugarik jatia, da gero, honek gauza gaputxo balo iso badinak, Eta hemen, neurri txikixauan. hori da, hau, nahi bauzue lehenago bezperanero ondartzara eramateko hau, komeni da, ogitxi gorkiak gero ondartzan bota izkiezuen. Hondartzan, Bai, ondartzan mendian nahi duzuna, baina nahi duzan, geratzeko, Ni ondartzara janari xaruti eska gustatzen bape. Entzaladak eski bero geratzen dira, garo, soiz goizeko 10etan, ja, eta Frigua eta eromezu. ordu batetan jaten duzu. 3 ordutan ez da epetzen, hori, sombrilla ez duzu jartzen, ala, holako, jak. ni gustatzen gatolan poltza bat. Bueno, ez dut orkestu da. Mendako gure asak horri laranja eta gazta entzala da, zora herria. Eta gain, Ontsi bai, ez? oin bai, jana duzu. Feta gazta apurtxo bat, laranja esatitxo bat, zaretuko naz danetik Saia. apurtxo bat hartzen, saiatu esan dut. Banik entzala geraman ditu dut maztara. Arrozana, pastana, Bueno, eta hemen, zutera. nik ez dago doitxura eramateko entzaladik, baina, bueno, hau lan probauta, eraman got. Eta honekin, bihar arte lagunok, eskerrik asko, izatea.